Larrun mendira igotzeko trenak, turistentzako aparkalekuak eta tontorreko eraikuntzek egokitzapenak behar dituzte. Horretan denak ados daude, baina batzuek naturari ahalik eta kalte gutxien egin eta mendi gisa atxiki nahi dute eta besteek turismoa sustatu eta bisitari kopuru handitzeko proiektua gauzatu nahi dute. Joan den ekainean aurkeztu zuten Saran Larrun 2020 proiektua. Pirinio Atlantikoetako departamentuko presidentea, Sara, Azkaine eta Urruñako alketeekin agertu zen jendaurrean egitasmoaren nondik norakoen berri emateko. Argazkiarekin proiektuaren aldeko batasuna erabatekoa zela pentsa zitekeen, baina Larrungo lurrek Nafarroa garaiko eremua ere hartzen dute eta berako auzapeza falta zen agerraldian. Gerora jakin ahal izan da, udalerriek duten proiektuarekiko atxikimendua ere ez dela erabatekoa. Testu inguru horretan sortu dute Larrun ez unki kolektiboa. Proiektuaren inguruko argi ilunak azaleratu eta Larrunen etorkizunari buruzko gogoeta egin beharra mahai gaineratu dute. Uztailean erabaki zuten mugimendua martxan jartzea eta abuztuan egin dute lehen elkarretaratzea Larrunen bertan. Larrun 2020 berrikuntza proiektuaren atzean beste zerbait dagoela ohartarazi dute turismo ereduari lotua dagoena. Eta kolektiboko kideen arabera proiektua jaso duen babesa lausoa da. Kontrara, egitasmoaren aurka altxatzen ari diren ahotsak gero eta ugariagoak dira. Aurrera begira, elkarte gehiago atxiki eta inguruan diren 4 herriez haragoko jendea ere bildu nahi dute.